Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Entzuleo, kondo etorri beste behin Eusko ikaskuntzaren saio honetara dakizuen moduan hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan hementxe izan ohi gara. Eta gaurkoa, sasoian, sasoikoa, badator Aratuzte. Aratuzte, inauteri, iauteri, tradizioa, modernotasuna, jantzak segaitik ez. Horrezik eta gehiago geure sustraietara jota hementxe sintonia honetan jorratuko dogusanak, eta ez edo zelan ganera beste behin gonbidatu berezi bat daukagulako geure estudioetan. Bera, Iñaki Irigoyen da, ondo etorri Iñaki. Bai, gertu. Urte luzez folklore arloa zurmamindutakoa zara, beraz horretan aditua, nok esango leuken Euskal Dantzarien biltzarrean lehendakari izandakoa eta artxibo inguruan be ibilitakoa. Iñaki, gaur horixe argituko duguna, ez da geure tradizioaz zeo zer gehiago jakin gura dugu, geure sustraia hortxe dagoalako azken baten. Aratuzte, inauteri, iauteri, hori izenari jagokonez berehala izan aitatuko dugunarren argitu guzu apur bat hori kontu hori, Iñaki. Bueno, horret dira izenak, erabilidana Bizkaian esan benkegu, gehien erabilidana Aratuzte izan dela. Inauteri Gipuzko aldean, abestetoki batzutan, aragi uste dela esaten da, eta hori danez, gauza berezi bat esaten da hortaz baita gure azkuek, berak Aratuzte jartzen duen ipintzen du berentzako apurtxo bat dela, aragi berba bizkaierazko berbi hori, aragi berba Bizkaian esalan gehiagi erabiltzen, eta uste hori utzi zetagaz, azken baten Bizkaian ezegaz esaten dugu Aratuzte. Horixe. Bai, bueno, hor geratzen da hori ez, baina gehien ez aurertu da aragi ustea dela. Ze erderaz bek karnestolen das karnestolter da berba hori itxura bardineko da. Bai. Hemen ezakera asko dago, inauteri ondoan Garizuma, inauteri Silbera eta Garizuma Hilberri, Salomonen aita eta ama, ez tirala, ez goze, ez egarri. Horrezek ezakera batzuk ez da, ezaera zurrak izaten nahi dira. Bai, anetxe da. Ezke Aratuzte gainera urteko denpora konkretu baten jartzen da. Gainera hor nazten dira, fetxa jartzeko benazten dira, eguzkiz egindako kalendarioa edo egutegia eta ilargizk egin leiken kalendarioa ez. Azken baten ilargiak aukeratzen dugu segunetan egin behar duen. Aukeratzen da Paskua eguna, eta Paskua eguna da lehenengo ilargi betea martzoan 22 hasitzea, uda berritik hasitzea, lehenengokoa izaten da Paskua eguna, eta zelan hori izan daiteken 28ko balantze baten goiti bera, aurreratu edo atzeratu neke. Da hortik jartzen da, berrogeun lehenago inauteri kontua. Horixe, aurten goiztar. Bai, horretxe da. Gainera goizena izan leitekena da Kandelario egunekoa. Kandelario. Bai. Lario. Osa, tarte hortan gauz bai. Bai, bitarte horretan. Eta hemen zuzu Bilbotarra izanik, Iñaki? Bai. Hemen Bizkaian ondo dakizu tradizioa zein dan, jantzak berehala aitatuko dugu, baina zein da Aratuzteetako ohitura hemen Bizkaian? Bueno, ohitura bat esan behar da Aratuzte hazikerako gauzak ez, izatez dokumentuz dakigu erdiarotik eitzen zala. Esate baterako 1350 urteko karta baten, idazletik baten agertzen da garbi inauteri kontua garrantzizko jai bazala. Inauteritako egintzen da inbehar da lau, da orduen jaia badaula, baina garbi esan ginkegu izatez baita kristau aurreko gauza diela, antzineko ez, naturalizak deukon momentu konkretu baten egiten da, uda barri horretan. Hortxe, rito asko egoazan lehen hau, eta gauza asko egoazan, da hortxe garrantzizko gai bat da antzineko jentientzako. Gaur egun eguzkiak baduko jarrata baduko bere zer esana, baina guk argiak baditu bestera batera eta gauza baditu bestera batera. Hortxe kokatzen da. Da gero kristau denporanin jana kokatu kristau kalendarioan urteko
Gauzan, nik esaten dut askotan, santu bako jai bat. Ze beti dau, kristau denporan jarri da, garizuma eta garizuma aurrian, inauteria. Onja garizuma ez dakit, noiz erabiltzen da egiten dan. Lehen hau oso garrantzizkoa zen, gure denpora bai, edadekoan az, gure denpora be garrantzi askoko jaia zen, garizuma ze dantzarik esan egiten, besti esan egiten, baduko zan bezgebeko piloak, baina aurreko jaia askatasun utze ziten zen gauza bazan. Eta hor gainera jokatzen dira olako gauzak, da baita antzinako rituak edo gauzak egongo zirenak, ez? Jaia zan azken baten. Bai, hori bai, gainera nik esan nuke jaiutza. Ze jaiak deukon gauza bat da, eguneroko gauzak apustea. Ez egitea eguneroko gauzak. Hori garrantzi asko izan dugu niretzako askotan, Bilbon egiten dienien jaiek zati, arenala, hemen kotxerik ez dago. Hemen zinleki bilita gana jaideko. Eta horren, da eguneroko kontuak ez egitea bestera batera egitea gauzak. Eta hori da jaiutza. Lehengoak Iñaki akorduen daukazuz? Nik gauza bat egot, gainera. Nik uri, nik erra denporan aziteako, aurrekoak, erra azizanien ja urte betenukan. Baina gero gauza bat jartzo da, nik harakatu dutaz baita artxigotan, da jai hori debekatu eliza sekule beste debekatu. Zango du, lizunkeriak ez egiteko, edo bestia ez egiteko, jaian holan portatia, baina debekatu deun bakarra historian nietzako Franco izan da. Franco aurretik Primo de Rivera, gero gure denporako puritanismo, Franco jarriako leizia puritanismo horretan, kendu ineben, gure denpora debekatuta egon da Bilbon. Osea, nik egiz Franco eta bere diktadura maitu arte, ez dut ezagutu. Egin dira gauza asko Euskal Herriko bastar batzutan, da egiten dira jarraitzen dabe, baina holako herri handietan da berez inauteri izenarekin jaiak debekatuta egon ziren. Dantzak beha aitatu behar dugu, ezta? Zenbat urtez izan zara Euskal Dantzarin Biltzarreko lehendakari Iñaki? Nik ez dakit urte periotxo bat bai egila da. Ni dantza kontuan ibili naiz gazte-gazterantik. Lehenengo Bilboko dindirri talde baten, gero baita federazioan edo Biltzarrean, da Euskadi mailan izan dakoa naiz, eta baita Bizkaiko Dantzarin Biltzarra bezortu da, bat egin jaz Euskal Herrikoarekin, baina hor bere sortzailetako izan ez bain. Ara, horretarako jantzari izan behar da, Bai, izan dakoen naiz, bai. Seguro. Bai. Eta zentzu dira aratuztetan egiten diren jantzak, apartekoak badago segon Euskal Herri osoari begiratuta orain. Bai, inauterietan dantza konkretu batzuk egiten dira beti. Egila da badaudela dantzak, ez gehiagirik, zein inauteria dantzatik aparte baita beste gauza asko dira. Inauteria pertsonaiak agertzen dira, erra egiten dira, badau gero hartzatratia, berria ekarrarazteko egiten dan olako jai batzuk. Horbiztu egiten da dana. Bai. Da gero dantza kontuen, hori gile da gauza bat inauteritan, dantzan dauz dantza ritualak, zangintzak, ritualak dana dira, baina taldeka egiten dira, da rito moduen edo herri dantzak plazan egiten dira neska handra gizonen artean, da olako jai dantzak esan genezake, da jai dantzak normalak inauterietan beti izan dira. Bai. Osi beti, aurrezkuak edo fandanguak edo herrietan, eta nik esango nuke gehiago Bilboko datu zarrak ikusten badoguz, Bilbon, esate bateko momentutan, da nire gazte denborak gehien entzun dutan aitzien izan da Bilboko olako lekutxietan da egiten ziren dantzak. Bilbon beretzigarren mendean, toki guztietan, teatrotan eta baita Bilboko teatrotan edo baita La Bilbainan edo olako jente batzen ziren, edo tabernatan montatzen ziren. Aldan lekuan. Osea, dantza, arlo horretako dantza beti izan da. Gero beste gauza bat da erritozko dantzak. Bizkaian dugun batez beda zagi dantza. Bilbon be dokumentatu dau, egiten da ondino Markinan ez da sekulebe utzi egitearen, sekula aspaldiek baditzen urte dizala jarraitzen dut egiten, da olako dantzan Bizkaian batez izan dira. Markin jokotxo batzuk eta olako gauzak. Da gero, hartzatratia eta baita gauza asko daude bai. Bai, hor, hartza aitatu duzu hemen Bilbon esate baterako Sardina erretan da. Bai, hori da beste ohitura bat azkenin jartzen. Sardina edo, bai,
batez bezartin jarretan da. Askotan jazidea beste usatu gerta, baina bai. Azkeneko unez hor dago gainera, jai honek oneri buruz, antxiniko liburu bat da, 1311 lango baten idatzitakoe, eta inguruen, afipreste deitan. Zabat, da horra, karbi agertzen da, zelan izan zen, da bere bertzotan da agertzen da, doña Carnaldo, doña Kuaresman arteko burruka hori, eta azken baten zelan irebazten duen doña Carnales aragila usten da eta azten da bai arrainekin, da arrainen kontru horretan, da horregatik arraine errestia eta izaten da ohitura bat. Hortitat horrela esan daiteke. Lauela bai, kontra esan horretan dauela. Aragia, okelea, agertzen da hor, bai. Dantzak aitatu doguz, piztiek agertzen direnak, esaten izan dugu lehen hartza, esaten izan duzu Iñaki, hori batez bere Euskal Herriaren iparrean izango dunke? Hartza da pertsonai bat agertzen dara nik esan dugu Europa guztian. Hartza berezeko izan nahi asko, hartzadeko guza bat. Neguan logo eratzen da, edo sartzen da bereko ban, da urtetzen da. Gainera Europa guztien esan dako guza bat da. Kandelari egunean hartza ernatzen bada, eta ikusten badauela ilargi osoa barriro lotan jartzen da. Ez da azten ondino udaberria. Inauteria zen da gero. Ez deko horrepe ilargi kontu hori gauko. Azken baten ergun horretan ilargi osoa badau ondino, ez da sartzen beste ilargi osoa aurrengokoa. Dinote hortxe dauela hartza kontu. Eta hartza duko garrantzi asko Europa guztian. Hartzak hemen bizan dira. Dokumentu zarretan, udaletxetan da askotan orain ditu, baina lehen hau gehiago, hartzak kalteak egiten ebezan, baita laborariai eta batez be mendian hartzain eguan nahi, hartza horrek askotan hiltiagaitik emoten zan diru bat, udaletxean agertzen dira zelan bat hartza batean agertu zan, azken hartza esate bateako Bizkaian dokumentuta noiz izan, eta izan 20 mende hazik eran, 19 amaian 1800 da laro eta izen bat urtean izan Mañariko bai. Hori dinot hartza hemen bizidan animali bat izan da. Bai. Baina Europa guztian erabilitako informazioa. Nik izango duke toki askotan urtetzen duen toki bat da. Eta Bilbon behagertzen da, baita Durango, baita Markinan oin egiten da, baita Lorrion da toki askotan bilatu dut, topo dutzela hartza erabilitako gaulako jaietan da. Hori guzti hori artxiboetan? Bai, artxiboetan, bai. Artxiboetan bebiltzen zara? Bai. Eta zelango beharra da hori? Behar gogorra da, Iñaki? Denpora eman behar da beste. Bai, ez da? Bai, gogorra jarrik egiten data, eta gogorrek izan. Bai, honetan denpora asko zarazu? Artxiboetan? Bai, eta morte da baina, bai. Askotan oina aspalditxonen abek egiri, baina bai. Dan ezin da eraberean, da? Bai. Dan ezin da eraberean. Eta, honegaz batera, beste leku batzutako aratuztea ekarri dugu gogora, Europan hartza aitatzen izan duzu, eta honen inguruan ez dakit Iñaki, besterik azpimarratuko zeunke zuk zeuk? Bai, nik lehen esan dutena, bada asko dira, batez be marro jaztea, osea, itxura aldatzea, da horra gertzen dira, antxinako kontu asko, gaitik egiten da, marro jaztea ez, da gainera baita batzuk jartzen dabe, denpora honetan badau dokumentauta eta idatzik asko, Erroma denporan egiten zailan gauzak, Tronaliaz, Saturnaliaz, eta olako jai batzuk, horre erabiltzen ziren gauzazko, orain be erabiltzen dizan adie. Hori egitik panpin bat atara, hor dau rito de primavera moduko bat, esan lehike frazerak esaten eman moduan, rito de primavera, oza, udaberriko rito bat, azken baten gauzak neguan amaitu egiten dira, batez ben natura kontuak eta berbiztu egiten dira udabarriekin. Eta hori gaitik askotan gauzak egin behar du berbiztuteko. Batzu dinoa kristauan denpora kristautasunien bortxe dagoela, kristo egin behar da bizitza emoteko bestiari. Esan lehike olako rito moduko bat antxineko edala munduan. Bai.
Da, badaude gero beste gauza batzuk, irainak egitea, baita putxikakaz, jentia joten ibiltzea, hortaz antxineko luperkoak holantzan erroman be, orako narru bat zati batekin emakumeak joten ibiltzen ziren, ez dakit bere parotasuna izateko, umeak egiteko, eta ez dakit olako rito moduko batzuk, da, badaude olako gauza asko egia da, badaude inauteri kontutan. Hori egitik jotea putxikekin, hartza bat edo animaliak, eta gero baita badauz beste batzuk hemen behiten direnak, antzarrak edo jarrak edo korrer, esaten da erderaz, korrer toros, gansos, da hori da, ez egiten dara markinan esate baterako, antzar jokua, oilar jokua behiten da, baita Bizkaian ez nahi baita egiten da Gernikan egingo da eguen zuri egunean ermun, umeak batez be, hor bado gero egun bat lehen, hau bai guazan orokunde, emakunde, gizakunde, batez be berba horrek bastan aldean hartutakoa dira, baina egilamen behagatzen da dia de konbadrez. Eta eguena, aurreko eguen zuri izaten dana, eguen zuri umeentzako eguna izaten da. Dena eguan umeentzako ardientzako, hazi geintzeke gainera uda, negu ritoekin aberen kontue, San Blas eguna dala, edo besti dala, edo San Blas eguna baita gizonak eta ez da desuetatik entzeko. Batez ez zamakominak eta. Zamakominak, aurreko kandela eguna zua eta piztutea, da holako errito asko dauz neguan. Inauteri izango litzateke, rito horren azken momentua, ez? Azken da gaina garrantzizko dana batzen dugun askotan. Hori da, hemen orduan egutegia hartu beharko gonke. Neguan, gabonak, eta gero azten gara, ezta? Apurka. Batez beda egutegiat, garbi dana, lehen hau naturalak egiten ebana, da gero azken baten elixak jarri dauena. Kontunen esan dotzelan aukeratzen da neguna. Egia da gaur egun ja inauteri martizena bestak, jamaitzen diezala, baina nik esan genok inauteriak ez dira jamaitzen ja. Egia ezarte baterako iparraldeko kontua da maskaradak egitea, eta maskaradak beti amaitzen ziren inauteria aste artean, martizen egin. Gaur egun ja edozein momentutan egiten da, luzatu egiten da. Aldatu indira, 60 urte edo gilauik itxiautan aldatu india guztiz, ez dakit finkauta egoan lekua, baina landa guztiz behin inauteria aukeratu dugu egun bat, leku guztietan egiten dena. Eta nik esan inautegi kontuak mundu guztikoa direla, gaur egun kontuan hartu dira famauenak Veneziakoek izango dira, edo izango dira Brasilen egiten diezan, Rio Janeiron egiten diezanak, edo toki askotan, eta jai bat da danak, baukoz txuat, antxineko kutsu bat, baina gaur egun ja jai moderno bat dira, bada, azken batek gizonak jaia behar du. Behar da, jaia apur bat, aldaketa apur bat. Hori, ez dakit gure geuzatan bebeti izaten da, zazpiegun, baina azkena da jai da. Zazpigarna beti jai jaten dugu, ezken beharrezkoa da. Iñaki, eta hemen Euskal Herrian, eta batez bere Bizkaian, esan behar dugu tradizioaren zati handia galdu egin dela. Baina, zeri eusten jako? Bai, bueno, nik izan dolen hau galdu zan, hori gaiti batez, nik askotan esan dut, nire lapurtu induztie, nire azte denporako inauteria jarbi dau. Baina, Bizkaian, alanda guzti be, geratu dira, markinan gauza batzuk, jarbi dau erartu, gainera zaindu dabe, bere antzar jokua, bere antzarra hartza ataratia, baita makil joko batzuk eginaz, baita geratu da, berreskuratu zan, asko dala ja Gernikako gauza batzu bai, beti jarraitu da behitzen inauteri denporan kantuk eta mundakarrak, baita umeak beti jarraitzen dabe, ez da behitziari ermuko umeak ibiltzea oinarrakin, edo umeak ibiltzea hemen Gordexola inguruen eta euren eguen zuriek egiten, edo baita bestetok batzutan, horlako gauza batzuk frankismo denporan ere mantendu dira, bai. Eta Bilbo? Da oina zidea jentia bilatzen bakotxak bere inguruan montetan gauza. Azken baten ez da herri bateko jaia, herri guztietako jaia da.
Eta aurrekoek emon deuskuena urrengoei zuk uste helduko jakela zer edoa? Nik neure guzetan esaten dut herri bakoitzak behar duela arakatu bere aurreko denporatan bere zarrakin da berbiztu zerbait. Gaur egun gainera jaiak egiten dira, badau egina gauza bat jaien, gaurko jaian dauena, edan asko egiten da, eta ondo gaba, ondo pasa, eta laurak, bostak, seirek, ordu barik ibilia ez. Hori da, edozein momentako jaia da. Baita esan behar da, lehenago jaia zan. Baina gaur egun jaia edozein momentutan egiten den gauza bat da. Oitutak gauzia, behariku zapatu arratzadetan, jaiutzian bizitie gaztiek ez. Lehen hau jaia azten zanien jai bat zan, oza, dinot, garrantzizko gauza zan. Da hori gaitik aputxoak gauza horrek badaude, baina nik esan gortik aparte herri bakutxak beriak topa behar deuzela. Bere erara, bere nortasuna, bere personaiak, bere antziniko kontutan herri bakutxean harakatu zarren gandik. Hori aratu usteari lotutakoa, esaten izan dugu azikeran, inauteri ondoan garizuma, horrezek bere ikertzen ibilitakoa zarainaki? Ez horren beste, nire dantzatik ator da, normalien dantza egiten die, baina egitea da erritu asko da galdu izanak. Batez behazte santu inguru horretan, baita gure egiten ziran, Eliza Barrutan egiten ziran, Jesu Kristona jarri eta baita inguruen jarri gure fariseoak eta baita Romako gentia jantzitzea eta gauza asko, eta gero baita hasi dira gaur egun egiten diranak balbazedan egiten den jai moduko hori, eta hori da garizuma azkenan Pasku eguneko gauzakaz ez. Dantza esaten duzu, Euskal Dantzari Biltzarreko lehendakari urte askotan ibilitakoa, zuen abizena zer dako, Euskal kulturari, folkloreari lotuta? Gure abizena neuria, personaki, hombre, nire egitea da irigoien darrok, Alfonso ben nire anaia zarren azan, egitea da berari esker, gaztetantik, betandik frankismo denporan hain erreza esan gauza bat, Euskal munduan sartzeko aukera izan du beti ez. Bera landu da euskeria eta nik sartu naz batez de folklore mailan. Eta ze gaitik sartu zinen hor? Hori garbi da, zekaitik izan iken ez, bertako gara eta bertako gauzak landu behar dugu zeniko eta bainez. Orain behar hortze jarretzen duzu ez da? Bai, aleginetan banabil baina. Eta dantzari jagokonez, lehen esaten izan dugu, jantzan lehen esate baterako hemen Bizkaiko Uriburuan Bilbon asko egiten zala, orain hori galdu eginda. Dantzaren biltzarra zelan ikusten duzu? Dantzaren biltzarra, momentu honetan jarritzen du, nik esan genuke, lehenko moduan, ez? Badago organizazio bat, herri askotan badaude taldeak, problema izango da, noraino eta noiz arte sartzen diran gaztedia horretan, ez? Egia da, umeekin ibiltzeko, ondino asko, jente asko ibiltzen dut ume kontuan. Gero nagusiak eta nik esan genuke sortal bakarrik, gaztedia nondi nora da, amala omapzurtekin nondi nora doien, da noiz arte geure arduratzen da nolako kontuekaz, edo beste gutasun batzuk duk izareko, beste guzat izan da, hori egik askotan ez da erreza ekarten batzez be bizionak mutilek, gazten mutilek ekartia taldetzara. Osasuntzu, esango gonke. Bai, ez dela betiko moduan, nik esango duke betiko moduan, ez atzerez aurrera, nik ondo dinot, ez? Ondo. Aurrera gitea ez da gitea, danak dantzan bezkaraziko. Polita leiteke? Bai, nik guztokan aukiko nuke, polako gure soinu batzuk entzun da, Bilboko kaleetan danak dantzan aztea, ez? Gente, jakin bez? Horixe da problema ondilena. Egile gaur egun badabizela toki askotan nagusieri berakusten, baina masa ondile gara bai. Ezke Bilboko jai batzutan 1.000 persona ez dakite parte zarren guruen ibiltzea, era askotako jentea da bai. Lehen zertzen, ez da plazak bete-beterik. Bai, ez hori bakarrik. Lehen gure dantzak inguruan egiten ziren plazan, dantza bere struktura behaldatu inda. Zelan inguruan egiten zan, soka dantza bat, aurrezku bat, baina hortarako plaza handi bat behar da, eta tokia eta jente gehiagirik ez. Baina 1.000 persona jartzen badira arenalean, ezin daike soka dantza bat egin. Normal ez, gainera dantza barriga da, sartzen gara alako zulo baten, hasten da musika jartzen, da danak eskue gora, eskue bera, eta gorputza mobitzen dugu esankak. Hori da gaurko dantza barria ez. Bai, jantzan.
Orain esaten izan dugu artxiboetan Iñaki, ze asmo daukazu orain, 2008 sartu gara, zinauteri ezaratuzte ezberretan ibili gara hemen, orain hor daukazu begiradea arago ukiko dozuzta. Bueno, nik biharrezko da bitxeko, ez gite da kenteko oso bitxi da artxibo kontutan dolako lanetan. Nik animauko neuke kente askori jarraitzea olako bide hortatik, ez dakik gehiagik irakurri behiten dan, hori ez dakit lako jokuak eta gehiago egiten dugu. Baina lana badau, biharra badau. Badau. Nik oina asko ez tala da maitxu dut lan bat inauteriko datu historikari buruz. Bai. Agertutako da laster, ez nire bakarrik, beste ineben baita Josu Larrenagek eta Dueñasek ineben olako lan bat pregunta zoinazko, oino giola marrote dala edo gentiri, orduko ekilen guztile, da nire esan dirate baiteko, esan duzti egiteko historiko datu zarrak, ez, hori bilinaz, ezken momentutan, beste ekeusan bat bai. Batu duzu orduen datu guzti horrek? Euki bezan egilenak, nik uste hor ondino lan askoen behar dela. Bai, eta hori nongo artxiboak, Iñaki? Herri guztietakoak. Herri bakotxa baduko bere artxibo historikoa. Eta horretan denetan ibili zara? Bai, zoritxarrez toki askotan galdute dauz asko, libur asko, edo paper asko, baina, bueno, zer agertzen da. Zer baita esateko modukoa agertzen da. Biharrazko lan asko ja hori garbi dago. Bai. Eta horrez ganera, lehen esaten izan dugu mikrofonetatik kanpo, Bidebarri eta aldizkarian behar gitaratuta dago zela zeure behar batzuk, ezta? Bai, hori izan zan Bilbori buruz. Bilbori buruz. Leuka esan datu guztiak, gauza konkretu baterako izan zan, beti jaiala idantzari taldeak, 7 urte ziela Bilbon da, pentsau gendun egitea jai moduko bat, 4 estampartua, Santxineko Bilbo, gero 19. mendekoa, gero 17koa, 18 da. Azken baten hori egiteko banik justifika uneban lan bat eginaz, ez? Da azken baten espektakulu hori egiteko da, 40 urte dizela beti jaialaikuak, datorren ekainan 13-14an asmoa da, Montetia olako dantza barri batzukin, da Bilbo erakutzia zelan dantzatzen eban, arreagan. Ze polita. Hori baino... Gure asmo izan da, baita neuge aputzua bultzatu bete jailai kontua esatea Bilbope dantzak egiten bazala. Dantzak esan gintzeke geure zalik izanak folklorikoa dizala, baina, bueno, ze folklore guztia lehen hau herrian kukatutako gauza bat izan da. Prozesioa ditzen bazan, prozesioan joien dantzan ez, edo inauteri bazien, baina auteritan itzen zana, edo zadino beti herriko egin behar baten sartuak izan dira, espektakulu moduan. Oraingoa, zazoikoa, datorrazte, ezta? No batxe da, bai. Mozorroak prestobiko ditue gazteek, batez be? Auki beharko luke baini, nik uste otoki askotan gerutek egabiten ari da, Bai. Bueno, horten be koloretzu etorri daitela, eta oraingoz, hemen txiko dugu zaioa, ezkerrik asko, Iñaki Irigoyen ona etorte gaitik, urte askotarako alantxe jarraitu da izula, alba da? Alantxe, izenteko asbotan, nabil behin. Hori. Ekin adinu etxarra da, baina ezin atxarragoa. Alanda, bai. Agur.